Ginen 6 anai arreba. Aitxa eta ama, atxona eta amona etxian, eta gero lehengusina bat, gurekin bizi izan, ni jaio nintzanien antzauan, atxona eta amonen etxian. Anaixa arrebatikan ginen, zan honen aitxa, gero zan Angel, gero zan Begoña, gero zan Jesus Mari, gero nintzani 5. eta Rafael azkenien 6. Orduan, aitxa eta aitxasuen ibiltzen zian, eta gure bizimoru izan zen itxasokua. Itxasokua, eta gero Angel, seminexio joan behar zoala, eta hori zen honoria zehantzako, etxekuentzako. Angel da, Saturrana juten ginen, igandetan. Igandetan juten ginen Saturrana, debatik ere etortzen zian, hango seminaristaen gurasuak eta ora, eta guretzako zen jai handixa. Angel ikusi, ez da matxo ematen gendun, ez da uste gaina ustitzen zigun. Eta antxeoten ginean, da gero galdeta batzuko beti zeo zehatatzen, guretzako zen jai handixa. Beha bizizoan, nik uste zan, zezan guzut. Oaingua, bizimoruena, ondo bizi eta hori, ez gero zerua. Zerua baldin baro horre ongora, esaten zuen. Zerua baldin baro, inok ez dakigu. Hori erakutsi digu, eta zerua baro, ordo. Juntzari seminazio neharrein horik. Lauri handu ziren gustatzen. Eta gara etxien oten alkarrekin honengo etxien da. Eta hor behar gure amakina eta beti etxien oten ginen. Lagun handu ziren ginen. Saturrana juten ginen bizitzatzea lagunak. Hau zanien. Eta erakutsi zigun, bere kuartu edo erakutsi zigun da ari bitzen ginen. Sarri juten ginen Saturrana bizitzatzea. Eta bestela util normala. Normala ni santo, ni nada. Txikitu egitzen, Txiketari etortzen ginen da eta udan harrapatzen bat zigun, ari bitzen ginen. Eta txikitu gurekin, eta Rafaelek, ez baren ikusten. Hola, seminaizioan da, zatzen prokitu ziren. Rafaelek, beste apaiz batek. Beste bat gexio. Seminaizti ez egin, beste bat gexio. Apaiz egiten nire, berrez egiten zuen. Kintea ditzen genuen, kintea da talentetu zen. Guri ez. Bai igartzen gendula desberdintasuna adibidez, igual, gazte denboran leizata juten zinenean amengo abariakin eta gero behakin eotia, diferentzia hori ez, igartzen zen duen asko. Baina guretzako zan osaba, gero zan abaria. Guretzako zan osaba, beste osaba danak eta bezala ixe. Eta gero zan geha oso etxekoiak. Osea, nahi praktikamente txinonien ez etxekoan nahi. Zarrenan itzan, eta nik badanak, beti eukideu gauza hori. Eta beha beti zaiatura ere bai, gurekin ere, igual adibidez nerekin da igual ez baina mutilakin, etxeko mutilakin, klaro, ganberru ere baria, ez? Baina beti afaltzea juten zian bere etxea, o mesendatzea, o aura, o... Pikarreneko abariak esan zion, Angel, jungoea, zeharia, Madrida bizitzatzea Juan de Landan arrebai. Bai, baina nik etxien eskatu bide permiso, egon jo amailea eta, eskatu aide etxea eta galdetu. Etxea etorri zan, eta galdetu zion, niri ez, baina honei, nire arreba zarra guai, eta auta gertatzen zela, eta esan dizioela, igual gehiago sekula ez dezikiko oportuniai juteko Madrida, eta gaina abariak entziko bat. Orduan juntzian motor bizikletan Vespa baten. Erten zeben motegutik eta Vespa baten juntzien Madrid aldea. Eta Madrid aziko ez dela, hasi zian, kantatzen, konponitzen bezala musika bat, musikia ez. Iz batzuk, letra bat, eta hasi zian, ene mutiko maitea, ene mutiko maitea zaukana izena, agertzen da, tarte hortan atxukaletik ikusten dugu,
gure portuko zarrera, ontzia gora. Hola zan, ez? Horrean juntzian, motor biziketan gitzika zotzen da. Aiatu zianian, Madridea, Monjonen aurrea, zein zuen. Beha pozik gelditu zen, jende etorri zelako, baina, hona biak hasi zian, biak kantatzen, asmatu zuten kanta hori, eta utzi zuten, monjea itxura utzi zuela, nahikoa malko izela, neharrez, eta, bueno, hortik, beha motriko errazan, Juan de Landan arreba, eta horregatik hitz horiek zea hori. Eta esan dizu gelditu zen, bueno, etxokertu. Nik ez noan nahi Angel apaizetxia. Ez noan. Nik ikusten noan, sardadian bere gaztetasunian, ikusten noan bakarrik. Neure buruan. Ikusten noan Angel bakarrik. Eta esaten noan, gure Angel, gero bakarrik. Noa destinatuko noan geue, eta 15 urtenakan, baina ematen ziren pena ondixan. Danak autobusatea eta juntzien Bilboa, eta ni ez nintzako. Eta gero, etorri zen, Angel destinatu duen Mindaroa. Eta gu gendukan Osaba Rafael bat, behonen aitxa besotakoa, esan zuan. Toki honea dihua. Mindaroa pertsona on asko da. Esan zigun, da guk ez genduk xe Mindaro, nuntzagoanik ere ez. Neuk ere honek esan da zen, neuken bildurra, Mindaro baten hain leku, batetik itxasoik ez, bestetik hain leku istua. Baina ia urte bete pasatu zenean, ni lase gelditu nintzen zegatik. Zaukan lagunak danetatik. Alde batetik esan zeken industrialak, beste batetik esan zeken kaleko, ez da gizela esan, pobriena, o esan zeken beste normal bat. Eta ni orduan lase gelditu nintzen zeletxo, gustura nean. Mindaron hain ondo hartu zeuen, eta eskerrak ematen diot Mindaroko. Herrixai, gure Angel, nola maitxe izan zeuen. Beak asko maitxe zoan Mindaroa. Baina mutriko errazan, eta guri esan. Baina Mindaroi eskerrik asko, danai. Eta gero beste esker bat nahi dit eman, Jesusi eta Gloriai. Nola bere amak hartu zuen etxian, Don Angel, zu gure etxera, bota zeuenien komenduko etxia. Eta hura izan zanan, seme bagexo. Izan zan seme, eta nahi diot, esker ondixak eman, bihotzetik danon partez. Eta hori etorri izan, mojetako kapilla huezela. Ez Mendaroko abade bezala. Esan izen. Izan kapilla hua. Orduan zeuden beste bi abade Mendaron. Azpilguetako parrak izan Don Enrique San Jeroz eta Garagartzan Don Jose Roteta. Eta bera etzan ezer ere, bakarrik esan kapilla hua mojena. Eta orduan moja esaken etxe bat propixua eurena ikastoli izen zen albuan antxezagoen etxe bat, ez zuko etzen duen esatuko, baina antxezagoen oso etxe poli bat. Eta etxe bizi izen zen, baina gero aurra etxean botatzia sortu zen, ez da zergaitxeko? Ez, gero, eskola gintzienan, azkenko eskola gintzeko, eta aurra ja bota intzeben. Bota ingo zen, zozea etxika. Gero gukamen, gertago leheneko etxean, geukan pisotxo bat, libre. Eta orduan, guk mojakin ere, nire osabak eta oso hartu eman handixan zaken. Osabak eta oso, orduan ez zan gizonezkoik eta sartzen mojetan zetarako. Baina osaba sartzen zan, igual, zozen aberixen bat, aurraro bestia tailarreko gauza asko zakitxea zen, da oso harreman handixan zaken. Baina, bazkaltzea eta afaitxea eta ona etortzen zan. Armuzua berak itxesan, berak kontua, baina ala itxan ziginen harremana gaztu. Bera gaina familia gustatzen jako nela gentiekin da, oso harremana gustatzen jako mata besteik. Oso zan. Gaina gurekin moguan herri guztiekin, herri guztiekin, gure etortzen bezala, beste toki batzuta ere, zenbat tokitxo jute zan, eta gaur bazkaltzea, aurra zan, unibertsala zan.
Dako kolexen gendun, da aurre etortzen zen gurea, Jesus, etxeko bezala egonkoan gara. Jo azkenean, urte pila baten. Eta fitezen, beste urtean, persona bat ikusten dezula. Eta gainea, guztokua da ala, porque oso harreman handuzeko gendun. Alaixen gendun, amistadia, baina gehiago etxeko bezala, naixo bezala, azkenean tartatzen gendun, haren gure atzertortzen, haren gure frigorifikoa zigitze zaban, gu bezala xerikitze zaban. Oseak, hemen aurrera bat edo, erateko aurrera beste, bai, ikusi. Oseak, horrekin esaten duzut dana. Gaita zan, bolondote askokua, haren bera pasakana, erozen emango zion, Nire lehenengo oroitzapena Don Angelena Eliza ingurukoa da. Bera Azpilkotako abadia zan ikustet, hemen Garagartzan zauan Don Jose, nagusi zan, eta orduan nik uste tortxe aldaketa gertatu zala. Orduan Don Angelek hartu zauan nik pentsatzen dut bi parroki zen ardura. Eta bera jarri zauan martxan, okerrespaldi hemen abil, umien mesa edo deitzen geniona, edo deitzen ziona, eta aste baten izaten zen Azpilkoetan, da horrengoan Garagartzan. Eta gu aietara juten ginen, zian mesa laburrauak, eta zian oso kantatuak, zian abestisekin, danak euskeraz, eta gero baitza ere, garai hartan bertan izango zen, handikan oso gutxira, izan guri klaseak ematen, erlijio klaseak ematen eskolan. Eta nire lehenengo umetako harremanako hiek dia. Nik Don Angel ezautu naban, nik 16 urte nakasen nian, Don Angel etorri berrizia zan, eta arek ni baino 10 urte geixo zakazen, orduan, nik 16, arek 26. Gero, beranduo, ni 17-18 urtekin, hasi nintzen kutxan, Caja Arroz provincial, zan orduan, municipal, provincial, zaude zen, ni hasi nintzen hor lanian, eta eukinaban, hortzen eukinaban relazio ondisa, porque, claro, Don Jose ere, bajute zian, Elizan hartze zituen diruekin, orduan ere bai, eta Don Angelek niri estualde askotatik atazien. Porque, claro, Caja Arroz txikisa mendaron. Nire kompetenzia ondizien zan, Elgoibarko Caja Arroza. Orduan, mendaroa, inorrez pasan tortzen ingresu ekitzea, bazuk esango iazu. Orduan, etzian etortzen Caja Arroz eta one furgonetak diruekin da. Neu mobitzu bien itzan, igual, Elgoibarrea, neuk eskau diruak. Orduan, Don Angelek behin ero behin ni komentatzen nion, epokaretan, dirua bier bazen dun pagatzeko, porque orduan, jubilauei, pagatze tarjeta batzuek. Ibiltze zituen, bialtze zeben Donostiatik, tarjetaarek, eta kao, nik pagatzen nimen. Baina nik diruik espanakan, nundik pagatze zen du neura. Eta zela esplikau gentiai, edadetuei, zer esplikau. Orduan, nik Don Angelekin, sakan Vespa o Lambreta o lako motor bat, sotaniakin, bere antiojo marko beltza sakan, ondiokan ikusten gainera, Eta esaten nion, Don Angel, nik dakatoin, hemen estu ezun batzuek, eta ze pasatze jatzu? Utau, dirua biedet, jentiei pagatzeko. Orduan, beha sakazen kartilak, diru asko kinotzaban eukiko, baina bintzat, niri problemia soluzio nabitxe zian. Jute zan Elgoibarrea, behak diru atatze zaban, eta ingresu itxe zaban mendaron. Neri hori interesatzen jatan, nik bestiei ordaintzeko. Orduan, nik beti eukidet Don Angelekin eukinaban, harreman ona. Ni ez naiz Elizako pertsona, nik ez dut beste abade bat ezagutu. Orduan, niretzako oso naturala zan Don Angelen abade izate hori. Niretzako abade bat hori da, bera zan bezala. Ez detelako ezagutu beste garai bateko abade bat agian, ezta? Kontraste bezala. Mesak eta zian oso, berakin zian oso kantatuak, abesti askokin, berari asko gustatzen zitzaion musika, eta gero hitze zituan oso sermoiak oso gertukoak esango dugu, danok ulertzeko moduan, ez zian irakurritzako gauzak Eliza liburetatik, nola baita esateko. Baina hori niri naturala hitze zitzaten, nik ez delako besterik ezagutu. Abadia zen, baina niretzako oso gertukoa zen, edozen gaita zitzein zenezaken berakin, eta gaina bera zentzu hortan provokatzailea zen. Ze xaxatu bitxe zizun. Eta
igual aste hortan zerbait gertatu baldin bazan, edo egunkaritan zerbait bazetorran, botatzen zizun mai gainea, eta berdin zion, edo zer gauza, eta gai politikoa gustatzen zitzaizkion baita ere asko, komunikabideekin zer ikusi sakana, zalantza gabe, euskaltzalia zan, abertzalia. Baina, bai, zan oso euskaltzalia. Baina txakan danekin harremanak, erderazkoekin ere bai. Ari euskeraz, bai, eta ikusiko zaban, ze gertatzen zauan euskeriekin. Bueno, atzore entzun gendun, baina, bueno, orduan, epokaretan, euskeraz, neu akordatzen naiz, neu, eskolan hasteko, ni bilintzan, amengo eskolan gainera, batxilerra haitzen. Orduan, erderaz inbiegen duen dana. Eta, klaro, euskeraz, ni euskeriekin ere, aiztutare honitzen, zela, nire amamana eta junda zela. Orduan, bai, Don Angelek hori ikusiko zabar ze pasatzen zauan gure Euskal Herrian. Don Angelek zagan gaitxasun bat, eta pentsatzet oso ez dala bate ohikoa, da desberdinak batzeko izugarrizko kapazitatea zakan. Batzeko proiektu baten inguruan, edo bultzatzaile lana egiteko, edo zubilana egiteko, komunidadian asko siniste zaban eta lan handia egite zaban horretan. Gero, nik pentsatzen dut, Don Angel pertsona bana zen, eskuzabala zalantza gabe, baina pentsatzen baita ere, gauza horietan horiek danak eta inzitsuan gauza guzti horiek ez zitzaizkion sortzen berezko ontasun batetik bakarrik. Eta hau nire iritzisa da. Niretzako Don Angel militante bazan. Eta militantziatik jardute zaban. Euskaltzalia, abertzalia, ezkertiarra zalantza gabe, justizia sozialen siniste zaban, eta hori praktikara ematen zaban. Mendaron kultura izan da beti oso xumia. Baina bera bultzatzaile izan da eta baliabideak eman ditu hortarako. Ez dakit konturatzen gehan, baina nik umetan antzerkizak ikusi ditut elizetan. Okeraz baldin manao geixo azpilguetakoan. Zian ikastolako antzerkiza zian. Nire aizpak eta hitzen zituzten, Bandereño Juanita ibiliko zantartian, seguru nao. Baina beste abade batek igual elizuke utziko. Baina berak, seguruna berak hori ere, beretzako hori kulturgintza zan. Eskolatik gertatzen da zerbait eta herrira eramaten dezu. Eta Elizara juten zianak etzean bakarrikan ume horien gurasuak. Herri guztia juten zan eta topera beteta juten zan. Hemen kontzertuak indianean, ni Benito Lertxundi behin bakarrik ikusiet, eta hori Trinidaden ikusiet. Zean, diputazioak zazkan kulturtanta ikusten dezala proiektua, ez dakiz eman 1000 urte pasatu dian. Mendaroko herriatik asko lan izaban, hemen Elizaketare Trinidaden, eta honek etortzen zian nian Benito Lertxundi. Eta Trinidadeko Elizan, holako konziertuak eta zenbat emate zian. Zauan Don Angel, eta ikusiko zaban necesidadea zauela Mendaron, eta lagaitxe zituen. Honek jake Mendaron sakazen, hainbeste olako lokalak, etzienak biltzen, porque Trinidadeko Elizare zen bidar. Guri oso normala iruditzen zitzaigun, momentu batean fotokopisa batzu behar egin ditun, Don Angelen etxea jun, atia jo, eta 50 fotokopisa eskatzia, zeretzaban Mendaron beste leku bat itxeko. Eta adibidez, aizpa eta bisok, ingen duen, inuxente egun bateako eskela bat. Eskela bat ingen duen, Garagartza usua hil izala. Eta ingen duen eskuz eskela, eta klaro, azkenengo momentuan ibiliko ginen, eta gero fotokopisa behar genitzun, eskeli epintzeko. Eta Don Angeli natural jo ginen atia eta eskatu genizkion fotokopisak eskela hori ipintzeko. Eskela bat abade bati, oin pentsatzen jartzezea eta esaten duzu. Zer genekan gu buruan, baina guretzako oso normala zan. Hortaz, eta berak edo zer zala ere, primeran iruditzen zitzai. Ni niretzat Don Angela izen zanik askotan esaten dion Don Angeli. Konfesatzia. Neri konfesatzea jutea hanzain egotia. Ez dakizun ze esan bizen duen. Zer, nervixo batzuek, neuk askotan esan izen nion Don Angeli, bere etxea, jundare. Nahi xode zurekin hemen, niri iruitze jatezen dudak, takatenak eta zuri aurrez aurre esatia. Nik beti eukide kuriosidadea baitza ere, olako
gauzekiko, argazkisak asko gustatzen jataz. Eta tarteka noiz izan ez Don Angelekin bere etxean urte asko dira, argazkisak ikusten. Eta Ujalen argazkisak, klaro, ni ere auzokoa naiz, eta gure etxean zaban urpian, eta argazki horiek ikusitza askat, auzolanekoak baita ere, nola Ujalen ostean ere, askotan, ermitxak eta zahar berritxu behazian, edo baita ere, hemen auzolanean nik usten dut zahar berritxu diala Eliza danak. Kenduta oin Trinidadeko azkena izango zen hori izan zen ja obra bat publikoa esango dugu. Beste obra gehienak auzolanian itxezean, ni akordatzen ez, bezetara jun, eta Don Angelek kontuak emate zitsuan, eta esplikatzen zagan, bueno, alako talako itxeko, biada, garen beste diru biadeu. Orduan, aldagonak diru epini deixela, eta gero bestela aldagonak ere lana egin deixela. Eta batez ere gizonak izango zian, lan itxeze benak. Teiak ipintzen, edo egurrezko struktura berritzen, eta lan horietan. Alzagonak dirua ipintzen zaban, eta alzagonak laguntzen zaban bere lanakin. Eta horrek emate dizu, umian itzan handikan, baina bai ematen dizu komunidade baten parte zean sentsazio hori. Pentsatzen dut hori Don Angelek ere bazakala oso barneratuta. Komunidadean zentzua. Bere figura erreskatatzerakoan, gaur egunera ekartzerakoan, bai ekarriko nuke, hau da, pertsona eskuzabala zen zalantza gabe, baina printzipio ideologiko eta sozial senduetatik jardute zaban pertsona bazan. Eta orduan nik hoiek ekarri nahi nituzke bihar ditugulako, edo niri bintzat baliagarri zaizkidalako gaur egun. Nik esotu nuen txikitxate, baina igual sartu zanean Elizetan, ordu txean neu jarratzen nuen argin. Ze papel, auzolanean, behak egin zentzun bezala, ez da inundik ekarritzen zaban materialak eta, baina danok auzolanean beti gora niak horretzen eiz, porlana eta eskuz jatzak egiten dula. Ipini ezak, korre izan jendia, eta bata besteei pasatzen. Egia esan, orduko denporan, beha ontzan denporan, musika eskola orduan azteko hasi berria zen, 2000-an, martxan beha. Musika eskola, eta ezagun orduan, auditorioik ezagun ezerre, orduan, beha eskatzen zizuen, baimena intzekeen kursu bukaerako jaialdia, musika eskola lehenengo urteetan egon izan direktiban. Eta, klaro, moitxun behar zen, bazatorren gabonetako jaialdia eta prestatun behar zen, eta tokia behar zen, ez da. Eta dana zen, tokia behar zen, Eliza ipintza prest, Elizako lokal guztia ipintza prest, eta bihar bat zen ekartzia kanpotikan eta sonidua behar zen, ekipo hori guzti behar zen, akilagun behar dezazun hori guzti, hortako beti laguntzeko prestiatu zen. Elizan beha ontzanean eta beha arduradun da parrokoan zanean, abesti asko errekoiak ziazenak, eta ezuan pegai egin txori abestutzeko, hileta bat zen. Hazen nintzen, nemezela, lehenengo organistia azpiluetan Jesu Mari Castañares, zen organistia eta Francisco Antonio, zain Geronz, azpiluetakuak, eta gagartzakuak, Agustin Mari bera zaluze. Eta, bueno, antxe etorri nintzen, euren etorri nintzen, ikusten, me quedé con zakein, getu nintzen, notekin. Eta,
jarratxo nuen, Don Angelekin, ja. Eta gero goizean mojetan, goizoko 8etan, ematen genduen mesia. Eta gero parrokizetan. Bai, jaiero igual, 3 mesa ero. Kulturekiko asko zakan, interesa zakan. Igual musika arloan ez dakan, ez da motibuek ez dakan. Musika mundua asko ezagutzeko, baina gustatzen zakon. Adibidez ni askotan behak bizita jote nintzanean, behan denpora pasa gustora kultura zan. Eta ordenagailua zakan, bertan bakizu zela zakan ordenagailua, eta beak erakusteziek gauzetikan, gero haren gainean hitz egiten ginen, solaz egiten ginen. Bai, egia izan, auzolanai oso garrantzia handi ematen zion, eta beak ikuste zoan horrekin herria batu itxezala, personak bat itxezeuela, alde hortatik oso aberazgarria zela, beak hori ikuste zoan. Eta lehen zantetzen bezala, Trinidadeko obrari aipatuz hori. Behar zerrikusia handia eukizuan hor, izaten dana se mojó, pero de verdad. Behazakan kutsako dirutitikan, jarri zoan, hor zati bat jarri zuen esaten bezala. Obispauak, diputazioak, udaletxiak, herriak ebai bez zatitxo bat, baina eta behak ebai, ipini zoan. Porque ez inoiz esaten. Netxa beha barrutik zehon, tripa jaten, baina... Eta gero nik azpimarratuko nukena, zan beha praktiko, nahi zan, bai persona bezala eta apaiz bezala bai, beak evangelioa, beak mensajia zabaltza zuen evangelioa, beak hori praktikan, azpimarratzen zuen beti hori praktikan ipini beharra zagola. Ez da bagaldikan teorikoki ez da, bizitzan dutan. Errexan uneako lan asko egin zagon bat, batez ere errexa bat itxen, eta errexa bat itxiekin errexekin ondo konportau momentu guztietan. Claro, ayuntamentutik ganero launtasunik espazioan, auzolan nahi biazan. Guk guruzpezan orduan, mendareko ayuntamentua, gurutzako. Eta guruzpen pentsatzen genuen, hau erreki hau zikina da, hau garbetxu inbi hau. Pentsatzen gendunean, esaten zitzakon kuadrelia, zapatuan erreki garbitzea. Garbitzu zen banak askotan. Hori izan zen, Elgo Ibarren juki gendu zen launak, ikastola ipini txakuak zian eta hortan zaiatzen zian. Da nik tailarretikan batekin juntau nintzen da, arek, mentaron zeatik ez tezu ibintzen ikastolia eta, intentako du. Olaz izan, asmua hori izan zen, ikastolia ipintzen azteko. Eta geho, alde gendun danei galdatze genuen, zela, zein zeben da. Guk itxe genuen, Elgo Iberko horrekin da beste Iberko bat ere bai, arek aurrien ibitze zian, da gu haren uzenian, ondoren, hasi ginen hemen hori ipintzen. Eta izan zen lan zaila, zatik Elgo Iberko elizian, toera gainean itxe genuen zen guk batzarrak. Bildurrez, orduan, hola harrapatzen mazizioen, hau da delitu ondixia zen. Eta geho, umiak bihazian. Da umiak, 12 kinasi ginala uste eta gotalau bihaziala zate zeuen. Baina hori bastante ondo moldauen duen dago, pau inbiazan. Da, hilian ez da zemazan bosteun bezeta ero. Haure ere, pau inbiazan, da, umiak bi izagazena, bi eta arei bata merkio inbiar, da, lan latzak eukien duzen. Eta Don Angelek beti ere orienta hoitxe egin. Mojetako lokal bat, ibili ginen lokal bila. Da, klaro, guri berdin ginen orduan, 12 ume sartzeko etzan leku asko bihar. Eta ibili ginen, habitazioa bilatzen. Antonanian galdetu gendun, da libre zagoan bat, eta
Olaxe ibili ginen leku banaketan. Da gero, hori, permisu hori konsegitzeko, joan behar izan genuen Andoainea, porque Andoaingo parrokua zen ikastoletako gestio hori itxezagun eta papel bat ipitzezagun como katekizis, papel bat beha firmauta zela autorizatzen zion. Da, itxezan katekizisa baliz bezala, orduan ikastolia formatzen zen. Eta handere nioa ere, holaxe bilauen, donde geure kasata, gazte askua, joanita. Da, neska jatorra, zalako, gurekin, nerekin mentzat, amistade handixia zakan. Eta arek zuzendu ginen, da lagundu ginen, ino baino gehiago. Arek laguntasunakin indakua da. Bueno, herri osuak ere bai, geho, asko kolabora usaban. Lehenengo sorrera non, izan zian Txomin Longarte eta Jose Mari Berasaluze. Horre biok zerbait ikastolan sorrera buruz hasi zianean gauzak egiten Felix Etxeberriakin Txominekin lan egiten zuela eta hor hitz egin ez da, pentsatu zuten bia bakarrik gutxi zirela eta hor beste guraso batzu ditutxi zuen izan zen Inazio Garate, Santos Arriola eta Txomin Urbieta. Horrek elkartu ondoren, batzutan honek bilerak itxe zituen, Elgoibarko Elizako bobedan, elkartu eta batez ere Felix Etxeberriakin hortaz beha aurrian zegoenez, nola sortu zuten ikastolia, eta hor Eibarren ere sortuta zegoen, da berarekin da gero hor, eura pauso bat eman nahi zuten, mendaron ikastolia sortzeko eta horrebai Felixek esan omen zioen. Bada ordua pausu emateko herri txiki baten. Eta orduan pausu emateko lehenengo, nola aurrezkuntza sortzeko bihar zan, Elizaren baimena, ze katekesiz bezala iriki eta hor bestela ezintzan iriki, etzakan baimenik, orduan Andoainen zegoen apaiz bat, eta apaiz horrek itxezoan ikastolen sorrera horren buru bezala, eta bea herriz jun izan zen, esatea, nola sortuko zen, ze paper bete behar zen hor katekesiz moduan, eta gero herriko apaisak, kasu honetan Don Josek, paper hori sinatu zuen, katekesismoan, 3 urtetik 6 ikastola, katekesismoan irikitzeko. Eta horra apaiz horren ajuteko hitz egitea, hor bide intzuan Jose Angel Andonegik. Ze berak ezaguten zuen hori. Horren ondoren apaiz hau entzuan monjekin, elkartu, elkartu eta esan ez gainea, segurazko lokaloa biherko zala, dirurik etzagoelako, eta hor bideia batzuk inigo omen zitxun, konbentzitzeko, hor konbentzitzu zitxun, baina gero atzera botazian, eta berriz izan zen zaila hortzia, baina hor gurasoak indarra handien zuten, honek Txominek eta hor elkartuta zaudenak, eta azkenian lortu zuten euren lokal baten, katekesismoan, hor dagoen ate handi horren atzian paper bagarri, eta hori, Don Josen sinadurarekin jartzea. Urte batzuk egon ginean gu monje lokalian, gero umiak gehitzen junzian, junginean Mateoneko lokalea, Marijo orduan nerekin jarri zan ematen, da jauzan momentu bat ikastolan ume asko zaudela. Eta gero gurasoak hasi ziren esaten, hor ikastolan dana horrezkuntza euskeraz egin, eta gero dana gazteleraz, espasan hemen ematen Elgoibarko ikastola jongo zehala. Hor autobus bat sortu zen, eta zizian guraso batzuk, umiak Elgoibarko ikastola eramaten. Orduan hor, monjak ikusi zuten nian, gutxitzen ari ziela aurrak, planteau zuten zerbait inbersala herrian, ze umiak Elgoibarra juten, eta orduan hor bilera bat intzan,
Guruzpe, Don Angel hor sartu zen monjen aldetik, eta monjak hitz egiteko, ia nola egin ziteken ume horrek ikastola junbe, Elgoibarra jungabe, mendaron nola eskolia bertan eman. Orduan hasi zen, guraso batzuk arlo batzuk hizkuntza eta euskaraz emango zutela, eta hola. Baina, saia izan zen. Saia guraso batzuk garbi zaukaten, Elgoibarra jute hori. Eta amengo ume gabe gelditzuko zialare, eta burruka handi bat. Hor Don Angelek netza zubin zuan da, lotura bat izan zen. Don Angele basaukan euskerian da herrigintzan alde eta beak umiak herrixan ezi behar ziala, da euskera ezi behar ziala ere, hori beak horren aldekoa esan ere, orduan horrek eta bertan gelditze horrek eta hor beak indarrandia egin zuen, hortan. Hor hasieran atxatxeko kantak eta egiten duzuen herriko plazan. Baina gero elkartu ginean, eta hor LH-en batez ere antzerki lanak eta egiten zian euskeraz. Eta orduan antzerki lan bat egin behar zanean, zerbeteko saio bat berari Eliza eskatzen bazitzaion, beha beti zegoen prest lokala datzeko. Yo lo conocí, digamos, cuando tenía 82 años. No lo conocí nunca antes. Pero en la foto yo lo miraba y le decía, Don Ángel, qué guapo que era usted. Era, me decía él. Y sigue siendo, porque la guapura se lleva en el corazón, le digo yo. Mire qué lindo que es usted. Entonces, yo lo he conocido joven. Yo lo hago pecar, le dije. Pero en broma, no le asustaba nada a él de lo que decían, cosas así que uno decía, no es como otra gente que se ponía, ¡qué bárbara! ¿Por qué dices eso? Me iban a regañar y todo. Yo le decía las cosas así y todo, y él nunca me regañó de decirme, no digas eso, que eso no se dice que es pecado. Más bien yo le decía, Don Ángel, le digo yo, porque la gente llegaba y él le decía, pues deme su bendición, le decía a la gente y todo. Y solo a mí no me bendice, le digo yo, ¿verdad? Un día le dije, a mí no me da bendición. Tú, me dice, ya eres una bendición, me dijo él a mí. Esas palabras así me dijo. Llegaban muchas personas ahí a visitar. Llegó un día uno que hace coplas. ¿Cómo se llama ese señor? Ese llegó a visitarlo. Hasta él hizo una foto con él. Gogoan dauka urtetan zehar, izandako harremana, egiten gendun berak esana, ondo hartzen zigutana. Gogoan dauka joan urtean, etxera igo nintzana, hori inork ez dit kenduko, ondo agurtu izana. Sí, él llegó muy cariñoso con él, lo agarró, lo abrazó, lo saludó. Y estuvieron ahí con un pañuelo verde, me acuerdo. Y a él le puso un pañuelo verde también. Los dos están de pañuelo verde. Y él también alegre donde lo vio. Ez dakitze urtetako Santanak ziren, baina ez aspaldi. Eta goizeko txikiteo bukaezin hori bukauta genden, eta bazkaltzera eserita bazkalitan ari ginela esango nuke. Eta esango nuke Jurdan etorri zela esatea, jo Andoni, Angelekin badukak harremana eta etxean dago, eta egingo duke momentu baten bisita bat, eta igo egin nintzen. Eta han egon ginen elkarrekin berriketan, ez dut gogoan oso ondo zer, baina berriketa aldi goxo bat, eta handik gutxira zendu zenez, beste askorekin gertatu etzaidana, gertatu zitzaidan Angelekin. Angel agurtu ahal izan nuen. Nik hori ezagutu dut, Nik Mendaron ezagutu dudana da, Santanako ermita, eta barruan meza
baina oso meza esango genuke desegituratua. Etzenekin, erdian zijoan, o bukatzear zijoan, edo beste bi berso kantau bertzen ditun, oia kantatu zen ditun danak, guk egiten gendu makarra zen, jendea ibeitu, noiz zutitzen zen da noiz eixeri. Bere sermoia guri egin arazte zigun, batzutan esaten zigun, bueno, gaur ez sermoirik ekarri, baina bi bersolariek ondo egingo dute, eta, bueno, gaurko evangelioaren gaia zen seme urrunduarena. Eta orduan bat zei iruditzen zaizu, seme urrundua beso zabalik hartu behar duela aitak edo ez da. Bueno, kantatu zerbait eta gero txakolin batzuk hartu, ze kantatu zen duen azteko. Y una sonrisa que tenía él que era como dicen de oreja a oreja, ¿verdad? Una sonrisa muy linda. Y en la vida esas personas nunca mueren porque viven siempre en el pensamiento de la gente. La cuestión es de que cuando yo digo buenas, él hasta se enderezó así, se puso como sentado. Y entonces ya me acerqué yo, le toqué la frente. Y él quería abrir los ojos, pero no podía. Tenía demasiado como cansado, como pesado los ojos, no los podía abrir. Entonces aquí estoy, don Ángel, le agarré un palito de limón y le puse en los labios. Aquí estoy, don Ángel, soy yo. Bueno, yo le hablé a él. Y le digo, don Ángel, le digo, si me está escuchando, quiero que sepa, no se lo he dicho nunca, pero ahora se lo voy a decir. ¿Sí? Usted es la persona más especial que he conocido en mi vida. Usted, para mí, no hay otra persona mejor ni nada. Usted, le digo, en su casa me brindó y el día que yo llegué me dio la llave. Se levantó como pudo de la cama y me la dio. Y quiero que sepa que es un placer para mí haber coincidido en la vida con usted. Y si me pagaron, pero yo siento eso, que eso no vale, sino que vale más el cariño y el aprecio. Y pienso que yo también lo he cuidado bien, como se cuida a un padre. Y yo en todo lo que he podido, le he servido y he dado todo. Para mí es algo muy especial en la vida. Y nunca lo voy a olvidar, le digo. Pero así es la vida. Hemen daron gekagun garaiaktan hiru apaiz ziren, bat Don Enrique, esan osaba, ez, azpilguetakoa, hau da zorrotza, estilo antzinakoena. Gero Don Jose garaiaktan, esan como hubilagoa zen. Eta gero Donald, que zan, ja urbila ez da zan como zure lagun moduan, zan, gekagun niretzako hori esparo jokak, ez zeunden hori ezberdinak, Zelako harremana, bueno, oso konfiantzazkoa. Izan zen mundu batetik atera, Eliza mundua ordura arte guretzat zen iluna morboz betetakoa, erakargarria, baina beldurgarri ere bai, eta izan zen, batian ate guztiak eta leiho guztiak, Elizakoak zabalik eta leheno beldurre sartzen ginen bezala, sartzen ginen donanekin etxien bezala. Nik komunio inagoanean behakin inagoan, ja sortzutik ja ezautzen nagoan. Baina geho ja harreman asko hasi ginen eukitzen ja 14-15 urtekin ere. 14 urtekin ja hartu zauen amengo plazia hartu zauen ja badia bezala, da antxe hasi zen ja harremana gaztiekin. Arek argi ikuste zaban egoera, beti egunero egin irakurtzezun da egoera politikoa eta gatazkatsua ikustezun, eta ikustezitxun Mendaroko gazteok genbiltzala silvestre. Eta ez geneukala nun gordeikan, eta ia 15 urte ingurukin azten ginela Eloi Barrera jotzen, eta nola ez geneukan babes hori sortu zigun. Da geho, Don Angel hartu zauanean
ja elizia, kontu luzan hor, gaztiak zehose nahi zauela. Osa, problema bazakela, da, etorri zain gureana, aber ze problema zakon, bueno, ezakola lokalit, eta hasi zain hitz egiten txokolateruekin, da, aber, lokala hori pixkate gaztientzako preparatzeko eta, bueno, usten dut baietzen eman ziren, da, bueno, bi urte ibilizan gurekin hortxe lokal hortan. Pinpoia jolasten, beha kartzen zegoen palak, horretik gana zegina beha pinpoiakin, beha zizalako. Da, geho zein zegoen beha, eskau lokala hori, da, usten dut hieltzerua, mutrikuko hieltzerua eta batzu ekarri zegoen, da, oso ondo ipenizago lokala, gaztientzako. Eta beha etzitzaion gehiagi gustatzen, abadetxe etxea. Ze beha sentitzen zalako protagonista eta ez zuen nahi, protagonismoa nahi zuen guretzat. Eta ez dakit norbaitek burutu zuen putiklu izena. Eta horrekin gehatu zen. Eta Don Angel, konforme zauan, puti izenarekin. Gehiago gustatzen zitzakon puti, abadetxe baino. Hori ez dakit izan zala, por lo del puti hori, que zabaldu zen lokal hori, Don Angele pentsau zuen, que gaztiak biak zeben ere bere musikia. Osa, ez zaban jatzen Pancho eta Pello, que bazekan, bere etxian, baina Kiss, ACDC, Barón Rojo, alako gauzak garaiaktan entzuten genitzun, berak erosten zituen, ni badauzkat pare bat, bere amandakuak. Hau zuetzako, ni flipatzen, una cinta ACDC. Da beti, guk entzutzen genuen musikia, da beha ere, horretik radiokazeta ipinizauan, da beti, Beatlesa, eta Don Angel torri betxu polizako hemen ikusi zen moduz, da entzute zauan, baina geixo zan musika klasikan. Nik gogoratzen nahi, aurrenengo kanpinea neska batekin junitzanean, mundaka, niretzako aurra zen, orduan momentuan ez dakit nola esan, baina mundaka jutia, gaur egunean ez dakit nola jutia bezala, kotxiekin, 18 urte berri, musika bihar nuen, eta hartu nitxun hemen putitik lagunen zintak, eta Don Angeli eskatu nion, zezakan pletina, doble pletina bat bere etxian, eta bere etxeko giltza eman, mutil, bere etxeko giltza eman zian, eta nola atzalde guzti baten, pasau nun, Deep Purple eta Jimi Hendrix eta orduko zerak, zintatik zintak grabatzen geho, bueltatu ona, jutira, jabeetza zakenak, eta kopiekin, txulo, undaka. Garai hartan zan, betu, deitze izaie, laroiko urteai, la época de plomo edo. Egunero zegoen atentaturen bat, baituak, urte batzuk aurrerago Elgibarko Sigmako gerentea hil zuten, Angel Berazadi, orduan violentzia, betu, anekdota bat, 6. mailan guk eskolan ingendun marrazki bat, jarri zigun maisuak Euskal Herria gaia. Eta 30 lagunetik 20 gutxinez margotu gendun, o tiroteua, o... Bueno, gazten jendiako lehenengo esan behar zau, violentzia asuntiu zauan, drogia era izuzgarriko problemia zauan, lan asuntu ere zauan ezer, da nahi zauan bat dano hartian olako txasuntu zartzian. Lan asuntuan ere, betxo ze gauza inzauan ere, niak horatzen ez, 18 urte naukala ere, inzauan eskursio bat bezala, mahatza biltzea Rioja juteko. Osea, junto ginen, 20 gazte, apuntau ginen, ara. Bai, Don Angel, Jose Arratzekua, Pagaldai, Izagirre, harekin pindizauen behiruen kotxia eta da, dana junginan, ara, diru zehose atatzea, porque kriston parua zauan, dana beti kalean gauzen ametxe o eskilleretan jarritza, eta zauan lanip eta zauan ezer, eta bintzatarek hortan ere, intentatzen zauan, gaztia zehose eukitzia. Beak ez zulako bereizten, zitzaion gustatzen gainea bereiztea, eta gustatzen zitzaion
elkarrekin ibiltzea, Garagartzakoak, eta futbolaren bitxartez lortuzun. Kilimoian bitxartez, gero Erreala beha oso zalea zan, da Erreala ez dakit nundik inguratzen zituen sarrerak, eta txandaka juten ginen 127an batzuk, eta sobranteak trenien, eta han elkartzen ginen. Eta horrek juntatzen ginen, Garagartza, Mendaro-Zabal, Azpilueta, bai, ordura arte zian, Garagartzatarrak, kintuak, baina hanguak, eta talde Mendaroar kutsu hori horrek lagundu zion zun asko, Don Angelei. Osa, bai, beti prest zauan laguntzeko, hortan laguntzeko. Ezakan arrazoi. Beste gauza ere, asko hitzen zauan ere gurekin reala ikustia, jute ginen reala ikustia. Igual etortzen zen, bizarka partido kopa, partido do, a ber, zue, lau entrada atako, nahi zue etortzia eta, bale, juten ginen igual reala bere kotxean. Venga, lau aste hartu, venga, Don Angel, guazen. Aguatzen naiz, Andorra juntzala, Andorra oso sale zana juteko, porque oso esan behar da ere bai Donak, que zan oso tecnológicamente oso estaba la última, o sea, beti atera zan el bideoa, atera zan, Mendaroren gozan lehenko bideoa, bera erostizun, Andorra. Adibidez, nire ireme regalatu zidan, hola, Instamatic edo, holako kamera bat, txik-txik hola gitzen zan. Regalatu zidan, eta egon zidan lehenko ugaldiak, en el 83, eban zidan, con unos carretitos, eta gu biok, ibili ginen, hor badaude argazki batzuek, hor Garagartza, ni berarekin negoan, eta ni ateratzen nagoan, ni. Zakan ohitura Maitakor deitzen zigun bakoitzari Kaskario. Kaskario eta buruan egite zizun igual tiraka emat, o olako emat, edo Kaskario. Lagun bezala tratatzen ginen guri, oza, ez zauan adoktinatzen beste asuntoa, ez zauan etortzen evangelioa emateko, ezagizu, o sexua, o asunto sozialak, o politika asuntoan, ez, etortzen zen gureana, da zigur zen problema zaukagun, arek sartzen zen gure konversazioan, ez zauan beti hori, superiori hori eukitzeko, ez zauan sekula euki hori. Beti gure erabiltzen zen. Don Angel laguntatzen da, baina gero ere beha eskatzen zegoen ere, askotan eskatzen zegoen, bueno, lagunduko diazu, porque nahi dut igual Santanako Elizia konpontzia. Eoten zen, kanpaingo jendiakin da, jende edadetuakin, da, azten zian, auzolanian bezala, da gero guri esaten zuen, bueno, oin pintxon behar da, eta zein juten ginen, pintxatzea gaztio. Osa, beha eskatzen zauen, lagatzen zauen bere lokala, bere gauzak da, baina guk ere gero respondiu behar ginen, da hortzean respondiu ginen. Eta azkenean zu kontuatzen, Donald, nahi zuen ere guri erakustia, zuge pentsau behar dezu zure buruarekin gauzak zela dira. Eta ikusten duzun gauza guztiak ez diela horrela, eta telebizioan edo liburuetan jartzen duena ere horrekin kontuz, kontrastatu asuntuak, eta behitxu izpide ezberdinak, eta azkenean zure konklusioak atera. Behan aura horrek ze noainoko indarra eukizuen, ez? Naiz da doktrina katolikoa sinistu o ez sinistu, bere filosofia, bere izateko era, bere pentsatzeko era, noaino gai izan zen transmititzeko, zenbat jende ezberdini iristea lortu zuen, ez? Torri zanean, segitzuan ezautu gendun. Bera izan zen oso lagunak itxekua. Segitzuan. Izan zen lehenengo, ez dakit berak, usten dut zein zabala, juntatzia, junto ginean bost, makume,
izenak izango ditut. Maria Angeles Zabaleta, Maria Angeles Sastreixako esango genduke. Txaro, orduan farmazia zeukana. Balbi ezin leikena ahaztu. Balbi, beste bat izan zana. Don Angelen modukua. Orduan, berak proposau zigun itzaldixak eta azteko ematen ikastola eramaten zituen umiak ordu itxerdietan eta gero otezien lauterdiak arte, eta tarte horretan emakume horrei zehozer ipintzeko bitxarte horretan zehozer ikuizaizien ikasi edo txarla batzuek zeitxia. Hori izan zen proposapena. Eta ondo ikusi gendun, eta laxa ziginen. Bueno, nik esautu joan eta Laister, baina, azkenean hasieran abaria sala eta pizkaka, esautu bai lanen bitxartez, baina hori baino gehiago ni nola arratzaldetan o eguarditan mendaron ibiltzen itzan, eta orduan taldiak ni eukiten eben astixa libre o gauzak egiteko aukera asko. Orduan euen martxan emakume taldea, txarlaketa egiten, eta orduan Balbi bainekoan lanen bitxartez relazioa, eta orduan Balbi bitxartez hasi nintzen pizka eta eurakin laguntzen oan parte hartzen o alzana egiten. Eta orduan haren pizkate koordinatzen guru bezala Don Angelen inguruan zebitzen, eta nik uste dut hasieran hola relazio gehien horren bitxartez. Gehien bat, Balbi, izan zen, gehien bat pintze zitsuena igual gaixak, eta Don Angel beti presaguan, bai bilajuteko konferentzia eman bia zabanana, edo zer gauza itxeko. Dirurik ez gendukan. Pintza gendun, zestotxo bat. Altzabana. Ez dutu, dirua lortuko dugu, zate zaban beti. Ez dutu. Ez zaban inok eskatzen dirurik etortzezanak, bakarrikan borondatia. Baina, klaro, ezin txikien borondatia egin bakarrika geuk ez gendu nahi. Beti emate zitzakoen zehozer, bizkotxo mendaroko egortzaren. Urtearetan emakumeak zegoain, igual, ez dakit, kulturiatik, tabuatik, orduko izateko posturiatik, ezekoain informazio larrei eta libertade larrei gauza asko, aukera asko gauzak ikasteko zatik, etorten zian emakumeak, orduan izango zian, ez dakizan bat urtekoak, igual, 40, eta, klaro, areik gaztiak izan zianetik asko aldatu zian gauzak, eta orduan aldatzen zian zan epokia, kezi drogak, sida, sexoko gauza asko orduan, pizkate mentalidade zabaltzen, seme-alaban edukazio inguru, eurak esaten ebein, eurak gaztiak izan zianetik, ez eben uki aukera asko, gauza asko ikasteko, eta dana zekixen, pizkat, aldan bezala ikasitza o erdi ikasitza, ez? Eta gera, beranduo, 70 aurrea, gure etxien egon zienian arazuak, porque Javierreko izaban gaixotasuna, alkoholan gaixotasuna, hori nik 70 eskondu nitzanien, handik aurrea, hasi nitzan gauza raruak ikusten, zure gizona mozkortuta etxea, nik hori ez naban nahi, zeinen nahi daban gainera, etxe baten inor, nik ez naban nahi, eta, orduan, nik ez dakit Don Angelek ikusiko zituen igual, arazuak mendaron da ekartze zituen, berbaitxea, txarlak, egotezian, Alkoholikos Anonimos da familiarrak, ala non. Eta ni juten nintzen talde ara, entzutea, etorri zian
askotan ekartze zeben. Eta badakitz emakume talde hau ibiltze zala, organizatzen, baina eukiko zeben Don Angel atzetik. Drogari buruz, sidari buruz, azke txarla batzuak eman zian, eurak gainera kontagiota zaurenak etorri zian. Eta gero sesuari buruz ere bai. Baina esan behar dut, jende gaztia baino gehiago, jute ginen nire adineko jende nagusizia. Eta horri don, izan zen, guretzako, izango dut, sesuari buruz, gure etxietan, seme alabakin hitz egiteko, nire part zengo izut, izan zen, bai, laguntasun handixia. Hori alde batetik. Ni Mendarora aldeun nitzanean Don Angel Sevillen klasiak emuten ikastolan. Eta nik ondiok ez nuen esautzen eta eser, baina lehenengo referentzia beria izan zen emakume bat etorri zen farmaziara, eta izan galdetzen zen moduz Mendaron, eta abese jente esautzen nuen, eta ondiok denbora gutxi igual hilabete izango zen joan itzara. Eta orduan, lehenengo hasi zanean nola pizkate jentia eta galdetzen, eta baria, esautzen duzu abaria? Eta ez dut ikusio, ez dakit zeinan. Eta ikusten duzunean hemendi pasatzen kotxe bat, umez beteta, ada baria. Zatik egunero etortzen da, eta fijau nintzen, eta bai ikastolako irteria zanean, etorten zan kotxea, baina, isa, bentanadanetatik umen buruak urteten, ez dakizan bat etorten zian, baina San Josera bazkaltzera danak Don Angelen kotxean. Hori izan zen lehenengo imagena Don Angelena. Eta jende asko, emakume asko, posikan, gauza askokin, porque gure gaztetan gauza asko tabuzien, asko. Zenbat etxe ez da balbin diarrein da balbi jundanetan. Biziak izan zian, ni nire partez, biziai, mila esker, erakutsi digun guztiagatik, eta lagundu digun guztiagatik. Pagau ezinak, biziak. Nire partetikan mila esker. Daurela tokixan. Izen zen gizon bat kristolana intzauan herrigatik, bai jende gaztiekin, adetuekin, baitxa udaletxia formauzo benien ere horrek ikusabanen bere lana ere, persona importante, oso importantea, jatorra eta asko intzaula herrizaltzako. Bendarontzako? Nik uste izan dela pertsona bat asko lagundu da bana, eta zer zanek, horrekin usten dut dana izan da dagoela. Don Angel gizon handixa izan da, eta hori ez da ukatzeik inok. Ekarpen handixena, laguntza gaztiei behar dutenai, eta netzat beti esan dut, zubi egitea. Behi gogoratzen gaina ni emozionatu naiz, egia esan. Iruditzen zait, eta horregatik nago hemen, pena badala horrelako pertsona desagertzia. Eta komeni dela memorian mantentzea. Guk geuk ez zaiztia. Nundik gatozen. Baina, esaten baduzu, izango banu altxor bat, norbaiti emateko, banatzeko munduan, berari emango nioke. Porque zan persona aproposa hortango, zan persona que bera disfrutatzen zuan jendea laguntzen. Eta sakan ese don de jendearekin ondo eramatia. Eta ez dakit, ongi zona.
ez dut galdu ongizona naiz, enaizeu, ongizona naiz, enaizeu, ongizona naiz, enaizeu.